Oiana Arruti Ugartemendia naiz, Andoaindarra naiz, 33 urte ditut, eta, bueno, azkeneko 10 urtetan hemen Andoaingo ikastolan iteslana irakaslea naiz, gehien bat hizkuntzetako irakaslea. Eta eskubaloia betian gustatu izan zaiten kirol bat izan da, eta, bueno, 11 urtetatik jokatzen dut intermitente, baina 11 urtetatik nabil jokoan. Bueno, ni Ekinyotaino naiz, 21 urte ditut, Andoaindarra naiz, eta, bueno, erizaintzako gradua bukatzen naiz ja. Eskubaloiko kluben 11 urtekin hasi nintzen, baina, bueno, bai, nana jakin da ja hasi nintzen eskubaloia tragatzen, eta, bueno, geroztik, hasieran oso zaila zitzaiten, ze gauza asko iten ditun, baina, bueno, geho, pixkanaka pentsatzen, eta, bueno, argi geratu zitzaiten gauza guztiak ezin ditu lain, eta azkenen gauza batzuk albo batea utzi behar izan ditun, eta, bueno, bai prioridadea eman ikasketi, baina baita ere eskubaloiai. Berezitasuna handina da, ni ama naizela, nire bikoteakin batea 3 seme-alaba ditut, eta ordunaldi bakoitzan ondoren taldean sartzeko gonbidapena jasoet, eta ni benetan eskertua sentitzen naiz horregatik, egia da buelta batian topo inula amazan entrenatzaile batekin, eta beak beste dozeinek baino hobeto ulertzezun ere egoera, eta nik uste pixkat hortan datzala ere bai, ez hainbeste gustatzen zaiten ekintza bat iteko aukera eukidet, kirol honetako gonbidapena jaso nunean, hasieran esaten nuen da nola engoetez, lana, etxia, umia, danak, baina, bueno, etxetikan babesa handia jaso nun, eta hasieratik esan ziaten baietz, bazekitelako mesedegarria zela alde guztietatik nik kirola egitea. Azkenen eskubaloiak ematit, nire denboa bat, azkenen nire burua despejatzeko, da baitare lortu deun familia ekipontan, azkenen gure artean bai algea laundu bai zelai barrun, eta bai zelai kanpon, eta horrek asko pozteit. Referenteko motal ez dakat, bai bazkat danak bezala jokalari batzu gustoko dituanak, baina nire referente modukoa beti nire aita izan da, azkenen txikitatik kirol mundun sartuit, eta azkenen nekin hasi izan eskubaloien, behan entrenatzaile bezala eta ni jokalari bezala, eta orduan nekin batea junda ikasten eskubaloiataz, eta orduan noain ikuste baldin bauzu ze landu behatela, oso hobetzeko, azkenen nire gainen da, batzutan kanso bada, baina azkenen eskertzet olako laguntza bat eukitzia. Nik egin nahi duten horrentzako denbora ateratzeko aukera izatea, antolaketai esker izan da. Beti ez da ondo ateratzen, Tetrisa izugarri egin behar da, baina, nahi konpensatzeit talde batean onartua izateak, oaindikan aportatzetela ikustiak eta kontuan hartzen hautela jakitiak asko balio egite eta hori ez, nik taldea zerbait ematiot, baina bueltan asko jasotzet eta horredanak merezi dula iruditzen zait. Iritsiko momentu bat, nun igual ez nauten kontuan hartuko, igual laizter gertatukoan zerbait zoritxarrez, baina bitartean aitatxo jokalarik hemen izan dira, oaindik ere badia eta amatxo jokalariak ere hemen gaude. Maite naiz, Andoaingoa naiz, txikitatik hasi nintzen eskubaloian jolasten, eta hemen Leitzarango Andoaingo klubean hasi nintzen jolasten, gero bera jo nintzen, eta gero zarautzea, eta gero berriz bueltatu nintzen Andoainera. Eta egon nintzen jolasten, 2011an belauna apurtu nuen arte. Iaz hasi nintzen entrenatzaileekin ikasten, eta aurten ere ofiziala naiz senior neskiekin. Leheno defentsa asko importatzen zuen, eta orain eskubaloia oso azkarra da, eta golak ere pila bat nabaritzen da. Eskubaloia azkar jolasten da, eta leheno oso mantsoa zen, defentsa asko defendatzen zuten, eta hori da desberdin garrantzitsuena. Asko preparatu behar da fisikoa, zergatik bestela ez dute aguantatzen partidu osoak eta beraiek ere notatzen dute, eskatzen dute fisikoa egitea eta hori da garrantzitsua. Jende asko joaten da mutilak ikustera eta emakumeak ez dira hainbeste ikusten. Bidasoak berriz dauka
pila bat abonatuak, eta neskak oso jende gutxi joaten da ikusten. Egia da, beraberak taldea oso maila handia dakatela, eta orain jende asko joaten ari dela ikustea. Kondizioak ez dira berdinak nesketan eta mutiletan. Nesketan lan egin behar dute eskubaloia bukatu ondoren, eta mutiletan normalean ez. Igual dakate negozio bat, baina diru gehiago irabazten dute.